Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak, zer modu zaudete. Ze pasatzen da, bullying kasu batean, gure seme edo alaba borreroa denean. Hau da, ez biktima baizik erasotzaile. Gogorra ezta? Zein behar dugu gurasok? Lehenengo onartu, hori da kostatzen duena. Baina gero ere, jakin, gure seme edo alaba okerrago dagola, biktima baino ere. Zergatik behar du, edo zertarako egin behar du minan ere seme edo alabak beste bati. Zeloak, inbiriak, zer du, hori da aztertu behar duguna eta indartu beharko duguna bere barruan, falta den hori. Ez galdu ustailak 15ean, doako tailer bat daukagu online, arratsaldeko 4. Reserbatu eta izena eman, eta kriston erramentak jasoko ditugu gure seme edo alaba laguntzeko. Ez itxaron eta ekin zure lehentasunei.